Gaizki gaudenean kezkatzen zarete, kezkatu lehenago. Emozioen tailer horietako batzuk izan zenitzakete gero guri horri buruz irakasteko, hobeto nola sentitu jakiteko. Esaldi hauek ongizate emozionalaz, prebentzioaz eta zaintzaz hitz egiten diguten nerabeen esaldiak dira. Haur eta nerabeentzako ingurune seguruak sortzeko funtsezkoa da ongizate emozionalari heltzea. Eta nola egiten dugu hori? Guri dagokigu? Ez gara psikologoak. Ez ote gara gaixotasunak ikusten ari ez daudenean. Ongizate emozionalak nolabaiteko oreka dakar. Aurre egin beharreko erronken eta ditugun baliabide emozionalen artekoa. Badakigu zenbait faktorek ongizate emozionala ahuldu dezaketela, eta beste batzuek berriz lagundu. Ahultzen duten faktoren artean, besteak beste, honako hauek identifikatu ditugu. Indarkeria ingurune batean bizitzea, zerbait txarra gertatu aldeen leku batean zaudela sentitzea, kalteberatasun sozial eta ekonomikoan egotea, ezbeharrak bizitzea, estresatzaile ugari izatea, emozioak modu desegokian kudeatzen dituzten ereduak izatea, nahi ez den bakardadea edo arreta falta sentitzea, estimulatzaile adiktiboak sustatzen dituen ingurune batean bizitzea, aldiz, badira babesa eta ongizatea indartzen duten faktoreak ere. Adibidez, jolasa, natura, jarduera fisikoa, adierazpen artistikoa, halaber lagungarria izan daiteke dekorazio polita izatea, zainduko zaituen jendea eta laguntza izatea, emozioak modu kontzientean lantzea, zure segurtasuna arduratzen diren, entzuten dizuten, eta gai zaiei aurre egiteko prestatzen zaituzten pertsonez inguratuta sentitzea. Orduan, jarduera fisiko, natura, musika, arte, jolasa, gehiago sartzen baditugu, ongizate emozionalari laguntzen diogu? Bai. Harreman espazioak sortzen baditugu? Bai. Baita belaunaldi artekoak ere. Heziketa emozionala sartzen badugu? Baita. Batzuetan ongizate emozionala lantzeko programa zehatzak erabili ahal ditugu, baina horrez gain, gure eguneroko jardueretan eta gure egiteko moduan ere sartu dezakegu. Era berean, familiei informazioa, baliabideak eta laguntzak nola eman ere azter dezakegu. Egia da batzuetan ez dakigula nerabe batzuk espero daitekeen gorabehera emozionalak bizitzen ari diren hala osasun egoera zailago batean aurrean dauden. Horrelakoetan, orientazioa eta aholkularitza izatea garrantzitsua izango da. Eta egoera benetan zaila dirudienean, zer izan daiteke lagungarria? Besteak beste gure erroletik laguntzea, familiekin komunikazio ona izatea, beste baliabide batzuetara bideratzea, eta jokabide batzuk zauri emozionalekin lotuta egon daitezkela ulertzea. Hori bai, nola dago gure ongizate emozionala? Estresa, burnout, bore-out, errukiaren ondoriozko nekea, trauma bikarioa. Gauza guzti hauek gu mehatxatzen egon daitezke? Guk ere guretzako zaintza planak behar ditugu. Autozaintza, elkarzaintza eta erakunde zaintza. Tratu on plusek ongizate emozionalari begirada berezia emango dio. Ez bakarrik erakundean ekintza zehatzak garatzeko, baizik eta emozionalki zaintzen duen sistema baten parte izateko ere. Horretarako, familiekin eta batez ere nerabeekin batera lan egingo dugu. Denak batera elkarlanean, hobetzeko gakoak eraikitzeko. Izan ere, asko dut esateko, asko eraikitzeko uzten badiegu eta asko dugu gu elkarrekin egiteko.